bezala gaur berri saltzatuko gara betiko umore txarrarekin. Mesedez oinez hitz egin, ta eskerrak benetan dinot zuek zauziela eskerrak guk geu izan algarela beti. Ez babez erringo dut nik ta gaur egun hona da, pentsatzeko nori esker heldu garen hona da. Gaur egun hona da, esateko zuei zordeutxu edala dana, igual batzutan ahaztuko zait, baina saiatuko naz. Nire hitza duzu abesti hontan, jakin badakit nire zortea zein dan. Zertan ari gara, iunpetan zer beldurtzen gaitu hainbeste, mugatzen gaituzten normak ez dira inoiz hain gogorrak izan.